Argia saria jaso berri, aitortza bat, ez da? Apurtxu bete, zeure biografiari bai, bi hamarkada bertako kontuekin lanien, berrian, zabiltze nazioartean lanien, eta apurtxu bete izan da, ez da? Borobiltze lan hori... Bai, ala izan da, ez? Nik usteet, bai, aitortza bat badela, Argia saria jaso nuenean esan nuen nolabait munduari begiratzeko modu bat aitortu egin dutela uste dudala. Azkenean joera izan dut beti ahaztutako herriei begiratzeko, ertzei begiratzeko nolabait esatearren. Eta bai, eta pozik nago, hori Argia saria adibidez jasotzean, hori ere eskertu egin nuen, liburu honek erreparatzen diolako ahaztutako herri bati eta isilarazitako gatazka bati. Eta hori bereziki hori gustatu izan zait. Presente egon dana, guztion biografian esango dugu, 5 hamarkadatik gora, daramatzate bertan bebai, Saharan ezin etzera itzuli eta okupazio horri aurre egiten, urteak zeadin pasatzen dien, Bai, urte asko dira, 50 urte, basamortuan, ahaztuta esaten nuen bezala, eta beste Saharar asko oraindik lurralde okupatuetan, errepresiopean bizitzen. Saharakoa azken batean Espainiako historiaren pasarte ilun bat da, beltzez idatzitako pasarte bat, kolonialismoaren garaietaz hitz egin behar dugu, frankismoaren garaietaz, azkenean ez dugu ahaztu behar, Saharako historia ere traizioen kateaketa baten historia bat ere badela, eta fronte polisarioa azkenean askapen mugimendu nazional bat da, eta duela 50 urte sortu zen, hain zuzen ere Saharako herritarrak oraindik Espainiako kolonialismoan bizi zirenean. Ohikoa da, esatie eta horrela da, non jaiotzen garan, zelan eragiten duen gure izaeran, ez da? Euskaldunak gara gu, badakigu apurtxu eta honi buruz bai, eta identidadeari buruz eta barretabar, Lizarra dekarri gaituzu, zeure jaioterrira, Kristina, zelan eragiten duen, ez da? Pertsona hauek guztiak, bertakoak izan da, bizitza ere markatuta. Erabat, azkenean jaiotzen gehan lekuak markatzen du neurria handi batean, ez? Gure bizimoduan nolakoa izango den, Sahararraen kasua oso argi dago, baina momentu hontan ere palestinarrak aipatu nahiko nituzke, ez? Zer da gaur egun Gazan jaiotzea? Aipatu nahiko nuke, Atef Abu Said, Palestinan jaiotako pertsona da, idazlea, berak berrian kronika batzuk idatzi ditu, oraingo genozidioari buruz, eta hain zuzen ere horrek erakusten du, ez? Beran aipatzen du adibidez Gazan, 100 kazetari baino gehiago hil dituzte, urriaren 7an erasoaldia hasi zanetikan, ez? Zer da kazetari izatea Euskal Herrian, zer da kazetari izatea Saharan, zer da kazetari izatea Gaza bezalako leku batean, ez? Hor hil egin dituzte bertako kazetariak. Gogo eta interesgarria izango dugu, seguru, liburuaren aitzakian. Ez gara bakarrik egongo eta ze lujuzko gonbidatu du bai, ez da? Gonbidatu duzu gurekin bat egitera gero? Gurekin egongo da Beñat Jakenbarek, bere aita Sahararra zan, ama euskalduna, Gurutze Irizar, ezaguna guztiontzako, liburuan aipatzen dut Gurutzeren testimonioetako bat da, bera exodoaren eta gerraren lekuko izan zelako, eta Beñat ere kazetaria da, eta Lizarra ondoan bizi da gainera, nik esaten dut, nik badaukatela gari eta goroldiozko zerbait, olibondoa eta pagoa eta aritza, eta Beñatek bere zainetan ondarra eta goroldioa dazka, eta nolabait taljak, basamortuko zuaitzak dira, taljak eta pagoen eta aritzen arteko nasketa bat dela ere esango nuke. Tindun fen norbaiten etxea bilatzen ari zarenean, familiako emakumearen aimaz galdetu behar da. Enbarka Brahim Bumajrutarena azkar aurkitu genuen. Emakume xamur bezain sendo hau oso estimatua da Sahararren artean. Kristina, herri bat
erresistentzian ezinbesteko berba bat izango da, ezta? Erresistentzia. Erabat. Nik uste Saharar herria hitz bakar batean laburbildu beharko bagenu, hitz hori dala ez, horregatik oso argi eduki nuen liburuaren izenburua, herri bat erresistentzian. Gauza asko esan daiteke Saharaz, azkenean 50 urte daramatzate lehen kolonialismoaren garaian eta gero okupaziopean, baina beti erresistentzian, ez? Pasa daitezke gerratik, pasa daitezke hori exodoa, okupazioa dana, baina baldin badago zerbait, 50 urte hauetan etengabe zertan ari diren da erresistintzen ari den herri bat da Saharar herria. Nazioarte saileko kazetaria berrian, egunkariaren bitartez zoaz gainera bertara, lehenengo hartu emon hori, 2005 urtean, Kristina bizitza aldatu bai, ezta? Bueno, neurri batean bai, ez? Aurrekoan esaten nuen ohartu gabe, baina nolabait liburu hau orduan hasi nintzela idazten, ez? 2005ean berriari esker lurralde okupatuetara joateko aukera izan nuen, orduan intifada bat gertatzen ari zan, eta beti bezala informazioa oso eskasa zan, irudi batzuk iristen ziren, eta berriak erabaki zuen kazetari bialtzean, niri egokitu zitzaidan, eta ordutikan kateatuta erabat herri honekin, eta lehen esaten nuen bezala konprometituta ere bai kazetari bezala. Ordutik ona, dinot kontakizuna egiten dalako, baina, klaro, kontakizuna asko zarinago azten da, orduan testu inguruan jarriko gaituzu kronologiak emango dizkiguzu, hiztegiak emango dizkiguzu, testu inguru hori, historia, kontakizunak argazki poliedriko bat sortu nahi izan duzula, adierazi duzu bai, hemen, eurekin berba egindako, adierazpenekin osatutako liburua izango dalako, eta esan dizut, kamaraz kanpo, ze zaila udan ordenatzi eta ideia izatie kontakizuna egiteko, eta esan diazu, ez, argi izan dut, zer kontatu nahi nuen? Bai, azken batean, 20 urtetan bildutako lekukotasunen bilduma bat da liburua, ez? Arnas luzeko kazetaritza, kronika luze bat nolabait esatearren, eta niretzako liburu honek bi ekarpen egiten ditu. Batetik ez da historia liburu huts bat, ez da geopolitika liburu huts bat, bai egiten du historiatik gaur egun arteko argazki panoramiko hori, eta nolabait historia handi hori, historia txikiekin arilkatuz joan naiz. Nolabait Sahararren lekukotasunak eta testigantzak historiaren pasarte handiekin tartekatuz joan naiz. Eta nik uste horrek daukala balioa, ez? Sahararrei ahotsa eman nahi izan diet, eta beraien hitzen bidez ere kontatutako historio bada, ez? Historia handi hori, historia txikiekin arilkatuta, eta esaten nuen bezala uste dut lekukotasun horiek direla liburu honetako altxor handiena. Bai, eta gauzak ulertzeko era, honena be bai, historia egin dezakegulako, baina, karo, no kontatzen du historia bai, ezta? Eta bakoitzak bere bizipenetatik esaten duzulako liburuan murgiltzen gara, eta irakurlari esaten diozu. Bai, baina Saharar bakoitzak liburu bat izan dezake. Hemen zen atorni kontakizun hauekin, baina euretako bakoitzak liburu bat dauka. Bai, hala da. Saharar batekin hitz egitea da liburu bat irekitzea bezalakoa, ez? Eta egia da bakoitzaren historia kontatuta, nolabait bereien herriaren historia ere kontatu daitekela. Eta, oso hizlari apartak dira gainera, ez? Denek dauzkate oroitzapenak eta, hor, elezarrak tartekatzen dira, eta atearen abaroan, jaima baten barruan, olako kontakizunak askotan oso kontakizun latzak, azkenean Saharar herriaren historia kontakizun latzez beteta dagoelako, baina duintasun askorekin hitz egiten dute ere bai, eta ederra izan da niretzako, ez? Azkenean kazetaritza entzutea da. Joan ikusi, entzun eta kontatu, ez? Eta horretan laburbildu daiteke liburua. Jaima bat, ongietorri bat, azala ere, kontatzen duzu, hasieran argi zen eukala, liburuko azala zein izango zen be bai? Bai, liburuaren azalean Enbarka Brahim Bumagruta agertzen da, bera bizirik dagoen mito bat da, Sahararrentzako oso emakume estimatua,
niretzako ere oso emakume kutxuna, goiz oso bat pasa nuen bere jaiman bere historia entzuten, eta bueno, argi izan nuen bera izango zala liburuaren azaleko argazkia, batetikan fronte polisarioa bere etxean sortu zelako, klandestinitatean, eta bera garai horretan 18 urte zituen, baina ordurako bazeukan, kontzientzia hori, eta Enbarka Brahinen historia, nolabait bai da, Saharar herriaren historia bera pasa izan da, Sahararrak pasa izan diran leku guzti horietatik, bera egon zan Aiunen egin zan zenlako lehenengo intifada horretan, eta ordutikan, hori kolonialismoaren garaitik, gero bera exodoa bizi izan zuen, kanpalekuetara ihes egin behar izan zuen, gerra izan zen, eta errefuxiatuen kanpalekuetan emakumeek izan duten paper hori, nolabait berarengan ikusten da, emakumeak ikasi behar izan zuten jaimak eraikitzen, adreiluak eta egiten, etxeak zutitzeko, adobezko etxeak egiteko, eta nolabait ezitu egin ziren, politikoki ere, eta Enbarka horren adibidea da, bera ere munduan ibili da, Saharar herriaren ahotsa munduko herri ezberdinetara eramaten. Orpo liburua aukeratu dut, Ernesto Prat Urzainkina, Baztango idazle bat, hainbat arrazoiengatik. Txalaparta argitaletxekoa delako, eta Txalaparta argitaletxearen baitan literaturia sailekoa, da literatura erotikoko sail bat. Uste dut euskal literaturan arras beharrezkoa den sail bat dela, arras liburu onak ditu, eta hau da hoietako bat. Historiak kontatzen du pertsonai bat sasian dagola kontzertuak ematen, Europan barna, Europako hainbat herrialdetatik pasatzen da. Ernesto ere ala ibili zen sasian, baina ez omen da autobiografikoa. Historia bat da, bertzerik gabe, etzegon zertan ikasgairik atera. Historia xelebre bat ez bertzeik, ez bilatu bertzelako irakurketarik. Irri batzuk egin ditiat ordenagailuaren aintzinean historio pito hau idazten, eta segurenik irri batzuk eginen ditik irakurtzen duenak ere. Hori duk dena, hori bezain simplea. Hoi erraten du Ernestok liburuan bertan, eta gero pixkat txalapartak ere egiten dioen ekarpena dela gustatu zaitena da, liburu hau Orpo 2014ko Tafallako jaiak hasi baino ordu batzuk lehenago amaitu zuten diseinatzen, konposatzen eta maketatzen. Eta hori ere bai da nahiko txalaparta zalea edo, eta horrengatik, hainbat arrazoi horiengatik aukeratu dut. Esandakoa aurretik datorren arren hau guztia, esan dugu, kolonialismo sasoian bebai ez da, regla batekin egiten dira, laukitxoak herrialde bakotxak bere hartzen du, Espainiak bi kolonia ditu, euren artien Sahara bebai, eta esandakoa, zenbat gauza gertatu diren, baina deskolonizazio hori emon barik, gero okupazio bat dago, Nazio Batuen erakundeko, kronologian kontatzen duzu, 60ko hamarkadan ja esaten dalako irtenbide bat eman behar zaio, gu 60. hamarkadan gaude, frente poliziarioarekin eta bar, baina asko zarinautik datorren kontu bata, labur nola kontatuko dugu historia eta testu ingurua etxean dagoenari? Labur esan daitekena da, hori, Afrikako mapa hori, marra zuzenez marraztu egin zuten Berlingo konferentzian, aipatu duzun bezala Espainiari mendebaldeko Sahara egokitu zitzaion, eta hor ere kolonialismoaren garaitik eratortzen diren zenbat gatazka daude gaur egun munduan, eta hor Palestina ere aipatu behar da, zenbat paralelismo egin daitezke Marokoren eta Israelen artean, bi estatu okupatzaile, eta zenbat paralelismo egin daitezke Palestinarren eta Sahararren artean. Eta ibilbide horretan, hor Espainiak egin zuen traizio hori aipatu behar dugu, deskolonizatu beharrean lurraldea Maroko eta Mauritaniaren esku
utzi zuen, gero Mauritania erretiratu egin zen gerratik, eta Marokok berreskuratu zuen lurraldearen ia eremu guztia, harresi bat eraiki zuen lurraldea bitan zatitzen duena, eta ez dugu ahaztu behar, 16 urte egon zirela gerran, ia 30 urte sueten batean, eta ez duguna ahaztu behar da gaur egun sahararrak gerran daudela. 2020ko azaroan berriz ere Fronte Polisarioak erabaki zuen gerrara itzultzea Marokok suetenaren baldintzak urratu zituelako, eta orain aipatzen da gerra hau intentsitate apaleko gerra badala, baina gerra da. Hildakoak daude, bi aldeetan, Marokok bere aldean hildakoak dauden ukatzen duen arren, eta gerra denok badakigu zer dan, ezta? Heriotza eta oso egoera ankerrak, ez? Eta sahararrek ikusi dute momentu honetan ez daukatela beste biderik beraien aldarrikapenak entzunarazteko, eta hala ere isilarazitako gerra bat izaten jarraitzen du. Identitatea, Euskal Herriak izan du Sahararekin lotura, historikoki bai, identitate hori ez da, eta geurea dana defendatu, eta hori ere oso ezagun egiten zaigu geuri, nola daude harreman horiek, esango dugu Euskal Herriak badu sensibilizazio hori Sahararekin, eta batez ere liburuan esaten dabe bai, zer badute eurek be, duintasun hori, euren identitatea, mantentzeko edozeren gainetik. Bai, ni beti esaten dut, ez, emakume sahararrak aipatu nahiko nituzke bereziki, beraiek direlako erresistentziaren simbolo, bai lurralde okupatuetan eta bai kanpalekuetan, eta direlako duintasunaren paradigma bat, ez, Aminatu Haidar aipatu nahiko nuke, bera giza eskubideen ekintzaile bada, oso ezaguna, Saharako Gandia bezala da ezaguna, duela gutxi elkarrizketatzeko aukera izan nuen, eta berak esaten zian isilaraziko nauen gauza bakarra heriotza da, ez? Emakume hau askotan eduki dute kartzelan, erabat torturatu egin dute, eta hala ere bere printzipioak, bere sinesmen horiek ezeren gainetik daude. Eta bai, nik uste, Euskal Herriak Saharari behintzat pixkat begiratzen dio, ez? Eta, bai, lotura bat badago eta ikusi egiten da, ez? Somatu egiten da, eta Sahararrek ere asko eskertzen dute, eta badakite hori, ez? Bai, hemengo erakundeetatik egiten dan landa, zenbat ere etxeetan ere, zenbat aur jaso dira Euskal Herriko etxeetan, eta oraintxe ari dira elikagaien karabanan biltzen elikagaiak gero kanpalekuetara bidaltzeko. Eta hori baliatu nahiko nuke esateko, ez, askotan karabana horietan bidaltzen ditugu sardina eta atun lata horiek, askotan direla hain zuzen ere guk sahararrei edo okupatzaileak Marokok sahararrei beraien uretan itsasoan lapurtzen dieten sardina horiek, ez? Hor liburuan aipatzen dut ze bidai bitxia egiten duten Saharako uretatik Europara etortzen dira, eta gero guk Europatik txintxo elkartasun keinu batean kanpalekuetara bidaltzen ditugu. Lurraldea aberatsa delako, esaten duzu. Hoixe ba. Azken batean gatazka honen atzean, gatazka gehienen atzean dagoen auzia hori dalako, ez? Bertako baliabide naturalak bereganatzeko asmo bat dago okupazio baten atzean, eta mendebaldeko Sahara oso lurralde oparoa da, arrantza dauka, baina nekazaritza, eta baditu ere bestelako baliabide fosfatoa, adibidez munduko fosfato mina handiena mendebaldeko Saharan dago, eta petrolioa, urrea eta bestelako mineralak ere baditu, eta ezinbestean horretaz ere hitz egin behar da Saharaz hitz egiten dugunean. Eta, esaten genuen, ez, Euskal Herria eta Sahararen artean badagola lotura hori, eta aipatu nahiko nuke, Julio Caro Baroja izan zen mendebaldeko Saharara, esango nuke joan zen lehenengo Euskal Herritarra, bera 1952 urtean iritsi zen ara. Antropologoa ezaguna. Antropologoa.
sekulako lana egin zuen, eta aipatu nahiko nuke bere liburua, Estudios Saharianos, etnografia eta antropologia lan itzela egin zuen, Sahararren bizimodua, nomaden bizimodu hori jaso zuen 500 orri baino gehiago dituen liburu eder batean, Biblia moduko bada, erreferente bada, eta ordutik datorrezan, gaur egun ere Euskal Herriko arkeologoak lurralde liberatuetara joan izan dira, gerra hasi aurretikan. Badaude argazkiak eta badago dokumentatuta. Bai. Eta bai aipatu nahiko nuke, oraingo gerrak, isilarazitako gerra horrek ondorioetako bat ekarri duena hain zuzen ere da lurralde liberatuetan oraindik nomada bizimodu tradizional horri eusten zioten sahararrek ihes egin behar izan dutela ere refusiatuen kanpalekuetara, Tindufera, Algeriara, basamortu horretara, Hamadara, eta nolabait gerra honek arriskuan jartzen ari dela bizimodu tradizional hori, ez? Eta bigarren nakba bat gertatzen ari da, bigarren exodo bat, sahararrek 1995 urtean, 76 horretan martxa berdearekin ihes egin behar izan zuten kanpalekuetara, eta lurralde liberatuetan, harresiaren hegoaldean geratu ziren horiek, oraindik beraien jaimetan bizi zirenak, berriz ere mugitu behar izan dute eta errefusiatuen kanpalekuetara han babestu egin behar izan dute. Alain Agirreren karena. Haunitz gustatzen zait, Alain Agirrek idazteko darabilen modua, eta bertzetik emakumeen bertze sufrimendu mota hori, amatasunarekin lotutakoa, emakume izate horrekin, zeinen gordin eta zeinen hurbileko egiten duen. Egiaran begiak ideki egintzizkidan liburuak. Aipatuko dut Mafalda, oso presente egon baitan ere haurtzaroan, amak maite duelako izugarri eta kutsatu egin niri. Aukeratu dute Simone de Beauvoirren bigarren sexua, duela gutxi irakurri nuen, eta ikaragarri poztu nintzen irakurri izanaz. Filosofia lan sakon eta zabala da, eta gomendatuko nieke irakurtzeko bai filosofia zalei eta baita beste edonori ere, eta egia esan nire buruaren ispilua ikusi nuen nolabait liburu horretan, edo sentitzen ari nintzen sintoma askoren azalpena irakurri hala, eta iruditzen zitzaidan, nire buruari nintzela azpimarratzen, lerroz lerro, oso gustora irakurri nuen eta asko pozten naiz irakurri izanaz. Gogoan dut 16 urteko ikasle baten disertazioa, gutxi gora bera hitz hauekin hasia. Garbiketa nagusia egiteko eguna dugu gaur. Neure buruari zin egiten diot, heldua naizenean, etxean ez dudala izango garbiketa nagusiko egunik. Kristina, kontalari bikainak direla, sahararrak kontatu diguzu, eta apurtxo eta euren ezaera zarrak eta osko tradizioa aberatxori ere jaso duzu, kapituloen hasieratan mapak zelan aldatzen joan da, lurralderen egitura eta bar, argazki ederrak tartean, bainat, gurasoena, ze argazki ederra haude, zemuz bainat? Ondo, oso ondo. Saharari buruz berbetan hasi eta esaten dugunien, gatazka astua eta dala, hain gertutik bertakoak zareten ontzat, hain gertutik bizi duzuen ontzat, ze gogorra udana bai, ezta? Bai, nik uste dut azkenen guk naiz eta behin da berriro errepikatu ze bidegabea dan egoera bat, horrek ez dola konpontzen egoera, ezta? Diplomazi kontu da ere, munduko erraldoiak horretarten sartuta ere, eta hor mugitzen duena ez dakigun bezala ez etika eta ez balorek eta ez eskubidek, eta naiz eta Kristina beak ere bai liburun oso garbi utzi, paperen gainen eta nazioarteko zuzenbideen arabera arrazoia sahararran alde hon, gero munduen merkatuk mugitzen du, eta orduan badakizu zarata guzti hori basamortuk eta beste interes batzuk irentsitzen dutela.
ama eta aita, ezagunak arre bebe bai, garazi bebe bai, bainat euskal kazetaria zu, ezaguna bebe bai, gure artien, bueno, izango du bebe bai, dinot, etxetik jaso duzuena, eta Euskal Herriarekin daukazuen lotur hori, ama euskalduna izan da, baina ezinbesteko ahotsetako bat guretzat, Kristina? Bai, bueno, gurutze maiz elkarrizketatu izan dut, eta libururako ere berarekin arratsalde oso bat pasa nuen bere Ormaiztegiko etxean, orduan txe eman zidan, argazki eder hori ez da, biak gazteak zirenekoa, eta bai, gurutzeren bidez ere, Sahara Herriaren historiaren pasarte handi bat kontatu daiteke ez, eta bueno, beti ederra da gurutzerekin elkartzea, oso emakume bizia delako, eta oso ahotsirmoa daukalako, ez? Eta bai, ezinbestean liburu honetan agertu egin bartzen gurutzeren ahots hori, ez? Fatimetu Sahararrentzat. Sahara Herria, bueno, bainat, esan dizut, lehen egon zara, joan zara bertara, eta esan didazu? Ez, ni errefuxiatu kanpamendutan egondakoa naiz, nire arreba bertan hasi izan zen, 13 urtekin gutxi gora bera honea etorri arte, baino naiz zonalde okupatutara joan. Adibidez, aita hil zen bere ama ikusi gabe 35 urte luze pasa ondoren, eta ama ere saiatu da 3 bat aldiz joaten, eta ez diote hegazkinetik jaisten utzi, ez. Egunen batean agian joango gara, ez dakit, ikusiko dugu, baina... Honekin adierazten dugulako ez dala erreza? Ez, gaur egun azkenean nik uste dute Marokoren helburuetako bat ere hori izan dela, ez? Gatazka luzatzen eta luzatzen uzterakoan, adibidez egiten hasi da orain arte egin ez dituen gauzak, ez? Turismora ireki, eta hor, lehen zantzu arriskutsuak ere ikusten hasi dira, ez? Baina surflariak eta beste, eta horrek azkenean badirudi, gatazka estaltzen duela, ez? Turismo horrek, eta turista bezala, baina kazetari gisa edo segun zer motxila daramazun atzen, ez da hain sinplea, ez delako egoera normalizatu bat, eta Mendebaldeko Sahara delako munduko azken deskolonizazio prozesuan dagoen azken herrialde delako. Hora aipatu nahiko nuke azken batean Mendebaldeko Sahara zulo beltz bat dala, ez? Kazetariak bertan sartzea ia ezinezkoa da, batzutan surfalari bezala disimulatuta sartu izan dira, baina azken batean Marokok ez du errepresio horren lekukorik nahi, ez du bertan zabaltzea nahi, Sahararrak nola bizi diren lurralde okupatuetan. Lurralde okupatua dagoelako eta gero, Tinduf besaten gabiltz, errefuxiatu gune munduko zaharrena be bai. Zaharrenetakoa. Banatuta gero zenbat Saharar hiritar bertatik kanpo be bai. Bizi diren diasporan. Bai, sakabanatutako herria, ez da? Bai, azken batean, hori lurralde okupatuetan bizi dira saharar batzuk, errepresiopean, baina hala ere erresistentziari eusten dioten. Esan beharra dago gainera lurralde okupatuetan saharar identitatearen simbolo guztiak debekatuta daudela. Saharako ikurrak jaima dala sahararren simbolo nagusia, lurralde okupatuetan debekatuta dago jaima bat zutitzea. Azken egun hauetan gainera klandestinitatean zutitzen dituztenean ere egun hauetan ikusi ditugu irudiak erre egiten dituztela Marokoko jendarmeek, eta hizkuntza hori da, hizkuntza, musika, poesia, saharar identitatearekin zerikusia duen guztia debekatuta dago, eta hala ere sahararrek eustsi egiten diete resistentziara eta jarraitzen dute kalera protestara egiten. Emakumeak Saharako ikurrak klandestinitatean egiten dituzte gero kalera atera eta beraiek astintzeko, naiz eta jakin horrek sekulako errepresioa dakarrela, kolpatu egiten dituzte kalean, eta azken aldian gainera beraien etxe asko inguratu, ekintzaien etxeak inguratu eta setiatu egiten ditugu, eta hor Sultana Jaiaren adibidea jarri nahiko nuke, bera 557 egun eta gauez eukizuten etxe barruan setiatuta, etengabe kolpatu zuten
torturatu egin zuten, bere etxea suntsitu egin zuten, baina hala ere bera egunero ateratzen zen bere etxeko teilatu laura, Saharako ikurra astintzera, eta hor emakume hori ere bihurtu da nolabait erresistentziaren simbolo. Bizigaren erlauntza hontan idazle erle bat. 22. mendean, kokapen ezagunik ez duen irla galdu batean. Humbert eta Tom Ripley. Hala imaginatzen hasita zerbait esateko, Kleopatra. Bizirik banago, bizirik bagaude, lagunekin bizirik gaudela ospatzen. Belazea. Herri nomada izan da, testuingurua eta pentsaera eta guztiz ezberdinak dira. Dinot, erdi euskaldun, erdi saharar, ze koktel, ez da? Baina, ze ezberdintasun, pentsaera luze hori, esan duguna erresistentzirako gaitasun hori, epe luzera begiratzeko gaitasun hori, mundu aldatzen doa, minuturo, belaunaldi aldaketa dau, gatazka dau, gaztiek zer dioten? Hor, nik usteet, olako gatazketan eta prozesu historiko batzutan egoten dila azelerazio batzuk edo oso aldaketa bortitzek, eta hori hemen Euskal Herrin ere bizizan dugu zenbait faktorekin, bai izan industria iraultzak edo izan gerratek, baina hori Afrikan orokorren askoz ere abiadura bizigoa izan dut, askoz ere bortitzagoa, ez? Eta herri sahararran kasun hori azpimarratzea gatazka etzala soilik izan gerra bat hastea, baizik eta gainera herri baten bizimoldea errotik hankazgora jartzea, ez? Herri nomada bat izatetik sedentaria izatea, bere herrin bizitzetik zatituta egotea, ez? Basamortu erdin gaur egun indarren daun arresi militar luzena eraikitzea, aldaketa kulturalak, ekonomia nomada batetik errefuxiatu kanpamenduta joan behar izatea, sekulako aldaketak, ez? Eta orduan nik uste horrek ere bai, gatazkan tempoietan ere bai eragiten dola, eta pixkat guri ere ezberdine, ulertzen zaiago ite zaigula, ikustea, ze pazientzia daukaten, erresistentziarako ere ze pazientzia. Esan nahi, ez dezagun ahaztu, naiz eta testu inguru hain gordine eta hain bortitze izan, hamarkada guzti hauetan, zonalde okupatutako ekintzaile guzti hauek modu baketsu baten, eta desobedientzia zibilen bitartez eta erresistentzia baketsun bitartez ari diela, beraien eskubide zibil eta demokratikok aldarrikatzen, eta gero herri sahararrai nazioartean aitortzaion beste eskubidea aldarrikatzen dela autodeterminazio eskubidea. Gaztek nik uste onartuta dagoena esaten duguna, eta behin da berriz ez dana gertatzen urte askotan dinot, gazte batentzat hau guztia kontatuta datorrelako, zarragoek bizi izan dute, baina esan duguna, izaera nomada hori hasierako gerrekin, bertan bera geratzen da, dinot, gaztientzat dana da entzunez datorren gauze bat? Bai, eta hori inoiz arresiz beste alde daun lurralde hortan ez die hon, kontatu indie, itxaso ez du ikusi, eta gero ere bai nik uste mundu ikuskera hori eta dana kontatuta jaso duela, ez? Eta gero mundu, esan dezun bezala, geroz eta azkarrago dihon mundu honetan daren aldaketak ere eragiten du, gazte guzti hoiengan. Nik uste bazeola green bat, eta hori aipatzezan, ez, Polisarion azkeneko kongresutan eta gaztek nahi zuela aldaketa bat, esan nahi ez, inorrek ezin izango dio aurpegiratu herri sahararrai baken alde kartutxo guztik errez izana. 29 urte ez atzea ez aurre ez ondan sueten baten, ez? Ezin diogu bake prozesu ere nola ditu aldiogu, esan nahi, bi armadak ez du talka egin igual basamortu erdin, baina jendea erailtzen da, torturatzen eta jipoitzen jarraitu duzun alde okupatutan, hori ez da bake egoera bat, ez?
Eta bueno, nik uste gaztek noski oso presente darela gaur egungo erresistentzian espersio ezberdin guzti horietan, eta gero dala ematen duna auspoa, eta gero behar dana aurrea begira argien nun, itxaropena nun eta konponbidea nun, bere zain simplea izan beharko litzeken konponbide bat begira. Non ikusten da? Non ikusten dute? Non ikusten duzuen? Zaila da, baina ni holakoetan Ahmed Buhariren esaldi bat botatzen dut, auskalo ze gertatuko dan, ezta, eta denok nahiko genuke Sahara libre hori gure begiekin ikusi, baina Ahmed Buhari izan zen Fronte Polisarioak Nazio Batuen erakundean izan zuen ordezkaria, eta bera duela 4-5 urte hil zen, gurutzeren oso gertukoa zen, eta Beñaten aitarena ere bai, eta berak esaten zuen, uste dutenek sahararrak denboraren biktima izango direla, ez dute basamortuaren izaera ezagutzen. Eta Beñatek aipatzen zuen, nik uste sahararrek beste tempo badaukatela, denbora neurtzeko beste neurri badaukatela, eta akaso denborarekin gurutzek ere aipatzen zuen, ez? Berlingo harresia hor ikusten genuen, uste genuen betirako egongo zala hor, eta bueno, egun batetik bestera bota egin zan, ez? Goazen pentsatzera asolagabekieriara eta azturara kondenatutako herri hau esperantzara ere kondenatuta dago. Egunon, ni Nerea naiz eta gaur Kleopatra liburua eskainiko dizuet. Liburu honen idazlea Jon Arretxe da, eta lehenengo orri hauetan agertu diren marrazkien eginea Cristina Fernández da. Historia hau Gasteizen gertatzen da duela urte gutxi batzuk, eta Simon Artabe da protagonista. Detektibe pribatu bat da, beraz egun batean gutun bat bidaltzen diot. Gutun horretan kasu bat proposatzen diote, mandeuli urdin baliotsu bat aurkitzen. 500 eurozko 2 bilete daude sobrean, beraz pentsatzen zue zenbat diru jasoko duen mandeuli urdina aurkitzen baldin badu. Hori dela eta Simone abentura saltzea erabakitzen du, baina ez du bakarrik egiten, ze laguntzaile bat dauka. Etxe, liburu hau oso entretenegarria da, ze misterioz beteta dago. Alde batetik mandein urdinaren kasua dago, eta bestetik irakurri beharko duzuen jakiteko. Egia esan da Kleopatraren izenburua ez dauka inolako zentzurik hasieran. Beraz, izenburuaren esanahia jakin nahi baldin baduzue, irakurri liburua. Hauxe bezain simple, bakarrik 155 orri ditu, eta oso azkar irakurriko dituzue. Beraz, joan zaitezen liburua irakurtzera. Bueno, hori dena esan da, espero dut bideoaz gozatu izana, eta liburua irakurtzen duzuenean gozatzean. Agur! Eta Euskal Herritik Beñat eta zure begietatik, ze moduzko irakurketa izan da? Jo, oso gertukoa. Oso gertukoa, iruditzen zaite, Kristinak indone ariketa izugarri izan dela, ez tolako kanpotik modu zurrun baten, soilik analitiko baten gatazkan berri eman, baizik eta emando bere protagonistan eskutik, ez? Eta zenbait herritarren eskutik. Oso gaina nabaritzen da irakurtzeakon zenbait maitasunekin idatzita daon, eta ordune askoz ere interesgarrigoa da, eta irensten da ipuie, bazoazelako herri baten historia ezagutzen, hori bizi izan don jendei eskutik helduta, ez? Orduan, alde horretatik, Mendebaldeko Sahara ezagutu nahi don edo zein gomendatuko nioke, eta gaina iruditzen zait ere bai sahararrak ezagutzeko modu bat ere badala, hainbeste kariñoz idatzian liburu hau. Bueno, bai esan nahiko nuke hori. Saiatu naizela ere ertz ezberdinetatik begiratzen, ez? Lehen aipatzen nuen ez dela geopolitika edo historia huts bat, naiz eta kontakizun hori egiten dan, baina Saharari ere ertz ezberdinetatik begiratzen altzaio, eta nik uste herri horrek atzean daukan nortasunari, tradizioari ere, eta Saharar kulturari ere kapitulo oso bat eskaintzen diotez, bai lurralde aberatsa dalako arkeologikoki eta etnografikoki, antropologikoki lehen esaten nuen bezala, hizkuntzari ere keinu asko egiten dizkiot, Jasaniara
eta bertako poesiari eta bai musikari eta hizkuntza berari. Eskafandra bildumaren ale berri honek astindua ematen dio feminismo zuri hegemonikoari eta bidenabar zalantzan jarri gure pentsamendua. Egilea Estatu Batuetan biziten pakistandar jatorrizko abokatu eta kazetaria da, eta itzultzailea ostera Amaia Apalauza Nafarra. Zapore eta usainek iraganera bidaiatzeko aukera ematen digute sarritan, eta orduan fruta arbolak zein urtaroak gogoeta egitearen konplize bihurtzen dira, baita denboraren joanari eta aldaketei buruz gogoeta egiteko ere, poemategi honen gizan. Primi Erostarbe eta Maurizi Aldeitorriaga panderoioleen lanean oinarritutako liburu hau ondare musikalaren transmisioa egiteko helburuarekin sortua da. Bideoak ere badaude nahi izatera Euskal Herriko Trikiti elkartearen web atarian. Baten bati irakurri nion haurtzaroa dela gure aberria. Txikitan jolasten ginen lekua. Eta hau zen nire plaza. Hemendik hasi nintzaion munduari begira eta hala jarraitzen dut. Gaur egun bereziki Gazara begira. Atef Abu Saif aipatu nahi dut. Palestinako aginte nazionaleko kultura ministroa, idazlea bera, kazetari lanetan aritu zaigu berriarako Gazan gertatzen ari den egunerokoa kontatzen. Bere azken kronikan, 40. kronikan, aipatzen zuen mundua ezotedan erotu. Hori zan bere galdera, bizi ditugun garai ilun eta arraro hauetan, momentu hauetan, berari egin diot erreferentzia jarrai dezagun Gazan gertatzen ari denari begira.